Elektritik anulalea etorri zen Euskaira, gogo eta bat inion goren korrikako saio batzuk martxan jartzeko intentzio hori, gure aldetik ba, bueno, laguntzeko prest, gozein egitasmo, holako egitasmo da bintzat, eta baita gaina helduz, du 2019an martxan jarri nahi izan ginen lehen saltaka emakumean korrikak saio baitarek eta Elektritik sortu zana, gero gelditu intzan, eta nahi ginen hori aktibatu da, orduan bagoen esate ginen. Naiz lau mistua izan, bai gizonezko eta emakumezko antzako izan, ba, oso positibo ikusi ginen, eta lengua pandemiak gelditu zigunez, ba, bueno, ba, aukera polita ikusi ginen martxan hartzeko egitez modu. Piskat da referentzia hartu dugu, guen dela urtatzuk gertatu zana, igeriketakin. Hasi zan, Getaitrin jarri genuen, igeriko teknifikazioa betzeko ba, saio batzuk, Getaitriko kidentzako, osea, hasiera baten. Jokio herria izabatu zitzaion, eta urtean poderioz bihurtu da, ba, osea, herrian talde politua sortu da igerian. Orduan, holako gauzak, ba, martxan jartzeko kuguakin, oan indeuna da, korrika hartu, kirol bezala, eta egitasmo hau sortu. Ustetik ikusi deula, da hola jende bat, nahi du nahi, baina ba, igual, beste babes bat behar duela, ez? Ba, bai, pixkat giatuko dion baten bat, aldamenean bere mailako bat eukiko duna, bai, korrika in nahi duna eta dabilena bakarka ere jutea. Baina beste batzuk ikuste dugu badaudela, ba, igual, babes hori nahi duena eta bon, talde giro hori sortuaz, ba, animatzeko ze hori. Entzipioz, urriago gota bost, datorren urriago gota bost, aste artean, zeiterritan elkartuko gea, Elkano monumentoko lekuan bai, hemen bertan. Eta ez da inun apuntatu gara aurretik. Asmoa da, elkartu berdeunak, bi talde ingo dira, bat, zerotik hasi nahi dutenak korrika, o korrika bine ez dutenak bine, eta beste alde batetik enengoa, jendia korrika ibili dana, baino, bat, talde baten babesian entrenatu nahi duna. Entrenamendu batzuk sortuta egongo dira, bi mailantzako, eta talde bakoitzak inengoa, Getaitriko pertsona bat, ba, entrenatzaile edo gida bezala. Gure asmoa da, astero, aste arte eta ostegunetan. Printzipioz jarri deu, zeiterritan ordu bezala, baina noski, hau proiektu bada, nahiko malgo izango gea, eta ikusten badeu, ba, jendean beharrak diala, ba, saspiretan gehatzia, adibidez, ba, lan kontuagatik eta bar, hori dena, ba, badakau moitzia. Gure taldekide batek prestatuko ditu entrenamenduak, bai? Ba, adibidez, zero maiatik anazten dian antzako, ba, ideia bat izan leike, ba, korrika eta oinez aldatzen jutia, bai? Entrenamendua ez dakit izangoan, ba, ordu erdi, 40 minutu, bai? Eta, bueno, interesgarria izango litzake, ba, hori, oinez da korrika egitea aldatuz, bai? Edo aldapatxo batzuk, edo eskaeretan ariketa batzuk, teknifikazio ariketa errez batzuk ere, bai? Eta gero, ba, ja korrika dabiltzatzenak eta grupo batean daudenak, ba, beste entrenamendu mota eukiko dute, ba, beroketa batekin, erritmo aldaketa txikiakin eta bar, bai? Ez aspertzeko eta jendea dinamika hon batean ba, sartzeko. Nik batzuk entzun ditut, hori, gehien bat, ibiltze estian hori ba, animatzeko dakala gogua beste talde batekin horreka azteko. Gure aldetik bintzat nahi konduke animatu jende hori, ite estun hori, etortzea bai azterte eta ostegunetan, eta bere dinamika eta bere martxak erakutziko dio, ba, zen mejoren goituen azkenian, ez? Nik egia esan, bai mezu batzuk jasoitutela galdezkaean nun baiten apuntatu berdan, nun elkartu berdan, zer egingo dan, eta baita ere, bak, atletikan jendia ba, galdetu dit, bueno, interesa jarri duela. Efetxe kondo esan duen bezala, nik uste, kendu berdala burutikan korrikako entrenamenduak ez diala, zoik, atea korrika ordu erdi itea, bai? Korrikako entrenamendu planifikatu batek asko zere eraman garri egiten du entrenamendu bat, bere beroketekin, bere ritmo aldaketekin, konturatu gabe egiten dituzu ordu erdi, 40 minutu, eta gaina horrei gehitzen baiozu talde giro bat, ba, asko zere motivazio gehiokin entrenatzen duzu. Hendi animatu egitasmo honeta saltzea, bai? Gaina doakua da. Gu ilusio handiekin gaude, zuentzako lan hau egiteko eta animatu.